Eguerdion txorientarrak, ongi etorriak gurira, hemen gaude Patrizia Biteli eta Zior Iturrita, beste bi errezetakin eta bat berezia, eta horregatik, aldaketa bat indu. Atzo nik luzea eta gaur ere luzea, bakizu aldatzen ibiltzen garela, baina Patri, basurdea lortu du. Eta hori, berezixa da, beraz, nik utzi dotzut. Bai. Eta haina jakinazuk, ero, potxak eta zen euskala, hor badagoa errezeta bat, honen arzakena egiten duela, oreina horkatza, ez dakit zer da, holako baba zuri krema batekin, nik hori sartuko diot gure basurdeari, eta gauza badauzkago, kontatuko dizuen nola ingo duen, eta lanean hasiko gara. Ados. Kipula xarra fin eta moztu, ospinarekin, olioarekin eta piperbeltzarekin konfitatzen utziko du suave. Bestaldetik, kipuleta porrua txikitu, erregosten jarri, gero babarronak bota, eta 5 minutuan erregosten izan ondoren, saldarekin busti, eta beste 5 minutuz irakiten izango ditu. Birrindu, esne gaina gehitu, gatz puntuan jarri, eta gorde. Azpizuna irugiarraekin bildu, gero lotu, eta sartagi batean gorritu ingo du. Labera 200 gradutara 10 minutu sartu, atera eta aluminio paperarekin bilduko du. Sartagin horretan ardoa eta patxarra botako ditu, salda pixka bat, eta horrekin saltza bat ingo du. Bestaldetik, babarrun beltzak frijitu ingo ditu olio berotan. Zerbitzatzeko garaian, azpizuna zerretan moztu, berotu pixka labean, eta zerbitzatu pure honekin, eta babarrun frijitu eta kipula konfitatuarekin. Orduan, lana badaukagu, esan dagoa lehengoa, kipula, konfitatzen horregatik. Oliba olio, txorrota da, on bat. Oso no, da, ni postik, zigorri esker, ona betik hartze dituelan aragi atal desberdinak, eta... Basurda ez dut joan inoz, Patri? Ez da sekula, basurdian, jando de... Xaua. Ez, horrek, saltxitxoiak, txoixuak eta basurdianak horrek, bai, horrek... Bai, basurdi hartuta gixauan, saieskiak labean erreta, azpizuna... Ezerrez? Ez, netxean ez dago itxurarik, ez dauko eiztaririk hola nurbil, eta ez dugu aukerarik izan, beraz, gaur izango dara lehenko aldixa, eta hori gogua daukat. Horan, basurdia, etimologikoki, bakitzue, basa, hau da, basatia, eta urdea txerria, beraz, esan nahia da, txerri basatixa. Hori da. Ez? Kalkulatzen da, indala, 10 milioi urte hasi zara. Olioa, parkatu, ospina eta hemen ingo du, gazigo zozerbait ingo du, eta piperbeltzalea, kipula, xerra finetan da barrura. Oso ondo. Ez, 10 milioi urte kalkulatzen da daukala basurdiak, eta hori, eta ez da lekudanetan aurkitzen. Ze gizakixan presentzia ondorioz, leku pila batetan desagertu inja, eta horregatxik gizakixak, adibidez, Britaniar uartetarata, eraman injau. Berak da, Ameriketara, Australera, da hortara. Hemendik norbait basurdeak ero behar baditu, etorri, Durangaldera, eta izatu ez, harrapatu, noski, lasuarekin ez da inola, ze gure lurretara inoiz ez dira sartu, eta aurten lehenengo aldiz gure baratzean ja basurdea sartzen hasi dira. Ni hori akordatzen az, hori, pandemia garaian eta inobez etzagoelako kanpuan, ikusi gauen, notizia pila bat, argazkixak, bidixuak ez, bidaltzen zituztela holan lagunek WhatsApp taldietan, basurdiak agertu die, ez dakize irigunetan. Eta azkenien, ez zaubien holan gizakirik ikusten, da esaten zain, gutxinaka urbiltzera. Baina, esaten duzuna, egisa da ze, ontxe basurdien biztanleria edo, esaterako, bikoiztu egin da, azkenengo urtietan, horregatxik geroz eta geixau die, ezagun hauak, eiza kanpainak, basurdia eizatzeko. Orduan, Euskal Herrikoa da, basurdia gaur ekatzen hau kontrol bat ematen da, eta horre, irekitzen kartela jartzen dituzte, eta gaur basurda izea dago hemen, orduan kontuz, ikusten dituzu jende pila batan petoekin, riflekin, da benetan beldurra ematen duela, eta Durangaldean, pila bat daude, egia da, menditik jute zanean, dara mendia altzautat ikusten duzut, hori, basurdea asko daudelako, ez dauka, basurdeak ez dauka etxai bat jaten du, ez dago txorik, ez dago ezer hemen orduan, basurdeak, aziten dira, ume pila bat izaten dituzte, eta horretik, montatzen dituztelako eiza kanpainak, regulatzeko, edo, suposatzen. Azkenean hori orekatzeko, azkenean basurdiak hiriguenetara hurbiltzen badie, hori arriskutsua izan leike, istripuak kotxiekin, edo erasuak, nik ikusi ditutolako bidixuak, jendia erasotzen da bai, beraz, hori zigorrak esan dagoen bezala, hori kontrolatzeko, eiza kanpainak itxen die.
Seguri ezin gaituzte kontrolatu ona izango zen be gizakiak asko daude, eta hola, noizean kontrol bat eroi marko zen gizakiekin. Aber, no kendu dien tokian hori, no? Baina hori, politikoki oso zuzena izango zala, baina... Hori basurdiek aukiko daue bai olako bilera batzuk da esaten honik. Hartu eta horrek moztu danei. Horregatxik eitzen dozko eraso, Normala. Bueno, ba, hola, ikusgarri xena, izaten da, eurak beko masaietan dituzten letaginak, ez? Horrek 20 sentimetro neurtzen da bie, eta bekuak izaten dira motzauak. Baina, alatabe, arrenak izaten dira undixauak, ze erabiltza dituzte borrokatzeko. Eta bai, ikusgaia badie, eta nik, bueno, dokumentari bat holan ikusi nauen. Félix Rodríguez de la Fuentena. Azukeristu zautu. Bai, nik ezagutu dut. Bai? Ez dut inoiz holan kontsumitu, esaten da bezala. Nitanak ikusten ditu. Baina badau holan basurde antzerako bat, gehiago izango zen, El Rey Leonen Pumba, hau da, fakokero bat. Bai. Eta badau holako bat, Indonesian, txartu egin da holan, ama naturak ez dauenak maite. Ze ba? Ze, letaginak azten, eta holan, gero, buruan, bai, eta buruan sartzen jako, eta hil itxen da horren ondorioz. Osa, beti hiltzen die horregatik, eta... Osa, beraie, bai, osa, beraie die, bai, eurekin akabo itxen da benak. Bez, basurde horrek koitxauak, Euskal Herrikoak, bueno, ez dauke arazo hori. Hor alde batetik... Beste arazo batzu baduzki, baina horrei ez. Bai, eizatzen da ikusten badituzte, eta, bueno, duela hilabete batzuk gertatu zen, Deban, gonzan, olako batida bat erosaten dena, eta emakume bat hil zuten, eiztariek, bai, benetan? Bai, etxean zegoela, bala bat, basurdetan ibilizienak, bala bat, sukaldetik sartu zen, horren suerte txarrakin, emakume horri jo egin zula, eta bertan hil zen. Orduan, nik egia da, entzuten ikuste ditu denean batidak, alde batetik, beldurra ematen diate, batez ere, eiztariek, ze azkenean, esan dako lako bala batek, ez da, 400 metro, 600 metro egiten ditu. Distantzi luzea egiten duelako bat. Eta, basurde bat, zaurituta aurkitzen baduzu bidean, ez da zerrein. Erosoaiz batera igoten zara, zekorrik harrapatu ingo zaitu, eta basurde bat zaurituta dago gauzarik arriskutsuena, eta umekin eta aurkitzen baduzu aurrez aurreren nahi gabe, kontu ziolea ze eraso ingo zaitu, eta, bueno, gertatu izan die basurdeek hildako jendea kasuak, eta hori, iaz, bueno, aurtengo izan da emakume horrena, tiro batez, zelako tizkia gixen, enauen, Deban, notizian berri. Bueno, hori kontu zibili da adibili olako kampainak eta egoten dinean. Guri, guk hemen daukagu. Beto, ekarri zu gehiago, Patri, hau da, azpizunakin, truko bat egiten dela, jatetxetan asko, azpizuna bakizu da, loditik finera, ez? Bai. Orduan, atal guztiak gero mosteko garaian, ite oso txorixo bat hori ondo bildu, konprimitu, eta atal guztiak pixu berdinekoak izateko, mosteko garaian da, asmatzeko, holan, egiten bazu zilindro bat, danak lodiera berdin hartzen da, onantza konprimitzen da, eta holan izaten dituzte jatetxetan azpizunarekin, behianakin ere ondo bilduta, eta holan atatzen dira borobil perfektuak, ero razioak, ero neurtzeko eta dana bez zati berdinekoak atarateko, ez? Bai, eta bueno, normalean beti punta, nik hauen daukat, holan gordetek argi dut, baina punta izaten da beste tartar bat eiteko, ero erabiltzen dira goikoak eta politenak azpizun moduan, plantxara, ero txingarretan erreta saltzeko, eta besteak erabiltzen dira, beste hamburguesa gaur egon modan dela, punta itxusienak eta iskinakoak eta azpizun moduan zerbitzatzeko estienak egokiak, borrek iten diena da, tartarrak, ero hamburguesak, ero txikituta, zetuta. Eta hau zigor, basurdien azpizunak kasu honetan, izango zen txalana bezala, zerbitzatzen da holan barruti gorritxo, edo kosina binbida guztiz, nik basurdiana, bankoitzan guztura, o... Karpatxion ere atara izan du. Karpatxio bat hartu, euki ondu lehengo belarrekin eta holan, eta gero bildu, holan, izosgailuen sartu, eta laban zorrotz batekin, gero moztu fin, eta horrela zerbitzatu izan du. Orduan nik alde hortatik, bueno, eiza da, fuertia da, noski, ez da beste, ez dago ikusi txerriaren azpizunekin, zaporaldetik eta, bueno, jente bat ez dana ondo kosinatu da jaten duela, eta nik usten dute bere puntuan. Probauku gaur. Bai, a ber, labian asmatzen duan, nik hemen gorritu ingo du lehengo, eta ero labian, berez pixat, bueno, kosinatuta teo. Bai, bueno, ikusiko borduan. Lazuk esan duzu, errezetau arzaken... Arzakera moldatu indut, ez, berak badaukalako errezetat, hau, guarnizio hartu dut bere errezetatik. Hau da, babarrunen krema,
eta babarrun gorri, honek gorriak frijitu, eta horrek egozita daude, horrek bakarrik ingo ditu frijitu, eta hauek txuriakin egingo du krema bat, hori berak egiten du uste daukala, hori orkatza, ero oreinan errezeta batean lagungarri moduan ibiltzeitu. Eta bueno, nik basurde izartu goizkia. Oso ondo, nik beba ikusi dut, Edorta Lamok daukala hori babarrun zuri krema baten errezetia. Berak arrea bere jatetxean prestatzen dau uda partian, Hori normalian. txuene komentatu zion, gaina, egon zalan da oso gozua izan zela. Hori da, oso gozua zauela, eta gainera zela freskua. Hau da, ez dakit, itxuta gauz, igual, lekaliak beti beruak jaten, ez, edo, eta neguarekin da, identifikatzen ditu. Hori, epel, baina egisa da, ez da holan jatia bakarrik. Bai, lekalia jan leike hotzian, entxaladan, krema hori hotz baten, edo beste errezta batzutan bai, lagungarri bezala salteatu baten, baina hori epel jatia ez gixatu baten bakarrik humusian, bai hemen. Zuki dituzu, bi humusak hemen, hori da, oso gozuak. Hamburguesa baten, berez, aukera bai badauz, eta lekaliek ematen dozkuena da, nutriente pila bat, zuntz pila bat daukie, proteinak, eta gainera daukie gaitasuna guri asetzeko guztiz. Hau da, gauza bat, jaten dozula, igual jaten dozu zeuze, ez dakit, barazki krema bat, esan dezagun, eta hori, esaten den bezala, edo esaerak esaten den bezala, hanketara jaizan atzu, holan, segitxua. Ordu erdian, orpuan daukazu. Hori da, baina adibidez jaten badituzu dilista batzuk, aragixekin edo barazkixekin, horrek bai esaten dotzula denborarako. Orduan, lekaliak berez, hastian 3 aldiz janbidiela esaten daue nutrizionalista, da adituek, profesionalek, berez, hementxe, lagungarri moruan errezeta bat. Zer asko gauza itxuta, izatia janari nagusixa, ez? Beti, babarrunak, edo urrengo egunean, dilistak edo txitxirioak. Baina, egisa da, hori lagungarri bezala bai, joan leikela. Adibidez, azpizun bat, txarrixana basurdian azpoz eukitzen be, oi eskuana, edo txalana, eta hori, beti itxen dozu, patata frikituak, entxalada, eta pipererre batzuk. Humus batekin bai zerbitzatzea, badauela, edo txitxirio entxalada batekin, edo zigorrek gauringo daben bezala, babarrun zuri krema batekin. Eta babarrun zuri krema hau, espaduzue gastatzen ero gehiagi atatzen bazaizue, krema moduen bera oso goxoa eratzen da, azkenian hor, esne gainakin da jungo da, eta oso krema, krematxu eta gozua izango da. Eta gero zuenik, barkatu zego. Ez, hemen, irugiarra jartzen nahi nahiz, oiniko duan azpizuna gatzaz eta piperbeltzez ondu, eta gero honekin bildu ingo du, izango zen moduen hau Wellington azpizuna urdai azpikoakin nabiltzen dela eta, bantzeko zerbait, eta gero lotu ingo dugu, eta gero izango da hori korritzen. Oso ondo. Babarrun zuri krema bai, jarri leike tipula karamelizatu apurtxo batekin, gazta krematxu apurtxo batekin, azkenean ikutu desberdinak emoteko, ez? Piper gorri erre batzuk, edo, niri asko gustatzen bat perretxikuekin. Edo lan, babazuri krema bat, eta goian, ogitxi gorki batzuk jarri biharrian, holan perretxiko salteatu batzuk, horrek emoto dutze bai, beste ikutu bat. Baina egisa da, zaporen nahiko neutrua dela, eta edozerekin jarri zeikiela, hori, zuen puntua jartzeko. Bai. Guk, betxo, normalen eizarekin eta, gizuen normalean olako konpotak eta maspasakin, ero zahar konpotak eta juten dira, guk asuntan, gozagarri ero moduan eta gaina azpizunen azpian jungo da, izango da, kipula, hau poliki hemen izango duela, ordu terdi, ero, erabat gorritu arte, eta izango du, ospinak ematen nion ikutu bixi hori, eta ero piper baltzana, eta, hau jarriko du, baina bestela, normalean hauekin beti bakizu, izaten dira, olako, konpotak eta olako fruta zerbait gozoa behar du, eizak. Jarri dut, hemen, irugiarra, eta hau, bitu, finak dienez, honan. Bi die? Bai, bi jarri ditut. Ondo. Ingo una da, gatza, gehiagik ez, irugiarrak emango dio baita, Bai. Eta, gero, piper beltza botako diot, eta bildu ingo du, eta hau lotu ingo du. Oso ondo. Gaur ekainak bost, zigor? Zura nahian, urte betetzea, ezta? Nola ez, bai, nolik zorionak, Andoni? Baina, are garrantzitsu hau, ekainak bederatzean, Europako hauteskundia edia. Horre, laizter boskatu ingo dugu. Eta, herbererako Food Watch proiektua buruz nahi dut berbain, zera erakunde bat, eta eurak itxen daue, politikan ardatzean jarri kontsumitzailea, Bai. Eta daukie 5 puntuko lan plan interesgarri bat, martxan, elikaduran inguruan. Hori, herberetan bakarrik dau, ontsa dabiz, sinadurak eta jasotzen, ez dakit,
Europa osora zabalduko da, baina niri oso interesgarria pentsatzen dut Euskal Herrira bai ekartzeko. Eta plan honek, 5 puntu ditu, esan dutzuten bezala, eta honako hauek dira. Bota. Lelena, elikaduran lobia indargabetzea. Hau da, alde batetik, enpresa horrek identifikatzea, indar asko daukienak, eta Europako batzordeko erabakietatik atz geratzea. Horrek azkenean, pixo handia daukie, eta erabaki batzuk, ez die kontsumitzaileentzako interesgarriak, baizik eta lobiantzako eta enpresantzako. Orduan, hori alde batetik, indargabetzea enpresa eta erakunde horrek. Beste batetik, engainurik gabeko elikadura osasuntsu bat emotia, gure txikixendako, ez? Ze azkenean, badauze elikadurak eta badauze produktu batzuk ez dienak oso onak eurendako, orduan derrigorrezkoa izatea Nutri-Score, hor badaukitzu badola pegatina bat, produktuetan eta jartzen da biena, da atik, uste dut, era dana, eta agertzen da semaforo bat izango bazan moruan, berdetik gorrira. Eta hori derrigorrezkoa izateko, bazkenean jakiteko behar, zedan ona, da zedan txarra, ez? Kontsumitzaia apurtxo bat, besteko. Nik hor, aipatzen dudan askotan da, ondo gozala, eta esan du, Ego Ameriketan, herrialde batzuetan dagoena, etiketa beltzaren kontu hori. Etiketa beltza iruditzen hori kontau zinon bai. Zerbaitek beltza baldin badukala, gehiagiko zerbait dagoela. Ero azukrea, ero gantzak, ero olio, ez da, gatza, edo zer. Eta gaina, gehitua, hau da, oliba olio bote batek, ez du etiketa beltza izango, ze gantz pila baduka, baina berea da, ez zidote gehitu, ez? Orduan, gero zuk hartzea ero ez hartzea, zuk erabekitzen duzu, eta ni oso, gaina, ez, behira ondo iten du, eta esaten duzu, behitxo. Hau beltza daia, honek azukre pila dauka, eta ero, hartu alduzu, ero ez. Eta zuk esan duzuna, gauza gehitxuak, eta hori bebai kontuan izan bida, ze badauz, aplikazio batzuk, nun zuk sartzen duzun, hor kode barra hori, eta orduan aplikazioak esaten dutzu, semaforo bat izango bazan bezala bai, ona edo txarra dan. Baina ez dituzte gauza, ez dituzte gehigarritxak kontatzen, baizik eta orokorrian. Ondiokan igual ez dauz oso garatuak teknologia horrek. Eta orduan, igual aguakate bat sartzen dutzu, eta jartzen dutzu, koipe asko daukala. Eta gero igual, hartze osuelako, ez dakit, marrubizko jogur bat, 1,0 gantza eta azukre pila bat ditxuna da kolorantiak eta gehigarri pila bat, eta hori osasuntxu bezala jartzen gatzu. Orduan, hor bai zuzentzeko gauza dauz. Beste puntu bat, Foodwatch proiektu honena, da elikadura iruzurran kontra itxia. Azkenean, multak eta jartzia, enpresa horrei, azkenean batzuk bai gezurra esaten daue, edo behintzat guztiz ez egisa. Derrigorrezkoa izan bida, osagaiak jartzia, danak, hau da, 100%, eta zehose kaltegarri xabe bai bada zehaztia. Enpresa batzuk, horrei ez dutzie kasu ondirik eitzen, eta orduan, zigorrak ez hartu inbijakia. Baina, eta nik hor gehituko nuke bauzetan, zigorrak potentea izatez. Badaude enpresa batzuk, gehiago atatzen dutela, berdin zaiela zigorra ordaintzea, onunak ataratzen dituzte zigorra asko simbolikoa dira, eta ez dakit, holako enpresa multi-erraldoi bati, agian, 200.000 euroko zigor bat, esate bat, ez da dirua, esan du, etekinak izan ditugu, 700.000koak, 200.000, fenomeno, jarraituko du berdina, iten, eta hori gertatzen da, gertatzen da, guk errekara zikinak motatzearekin eta hori, nik ezautzen dudan toki batean, ura berez enpresa batzuen botea behar dute, pasatu behar dute, ura garbitzeko depurador handi batetik, eta hori ordainuen behar dute. Eta batzuetan noizian baina errekara botatzen dute, eta izuna hobeto atatzen zei ara bialtzea baina. Orduan, babarrunak hemen barazki erregoziekin, eta oin, estalingo du justu, eta 10-15 minutuko egozialdi bat eman ondoren, birrindu ingo du, eta gero ez negaina dituko dio. Horrek, bagituz esaten dabe niramak, izunak jartza itxula, noizian behin. Bai. Esaten dau. Ebetxo, izunak izan biko ziren, zure soldatan 100 zehozer. Hau da, ze niretako 10 euro eta beste pertsonandako 10 euro, ez dieko puru berdina. Orduan izan biko zan babitu zure soldatan 110. Edo zure soldatan 105. Eta holan, danoi itxendozku, min berdina, edo, bueno, hori da. Bai, min berdina. Orduan, betxu, nik hori ni horren alde nago. Hori ez da zerrendan parte, baina guk eitzen dugu hemendik txorienetik. Urrengo puntua izango zen, pestizidari gabeko elikadura bat
sustatzia, ez? 2035 urterako nahi da nekazaritza jasangarri bat sustatzia, pestizida gabe, azkenean gure osasuna, ez, eta gure natura babesteko. Eta horren alde bebai, puntu hau jartzen dago. Horren alde bebai, gu bagauz. Eta azkena da, elikagaien presixua jartzea, purtxo bat, sentzuduna. Eta ez eragiteko asko, produkzio txikixei, ez? Ez kontsumitzaileei, ez, produktoriei. Beraz, puntu horrek bostak, Euskal Herria helduko dien, baina, herberetara behintzat heldu da, beraz. Eta ekoizlei ordaindu behar zaiena, eta hor bakizu erdian hauten dinak horratatzen dute diru pila bat, eta horren besteko arrakalarik ez izatea, saltzaile horrek erosten duen presioan eta saltzen digutenen presioan. Bai, edo behintzat informazioa gardena egotia, ez? Azkenean, guk informazioa kontsumitzaile bezala ez daukau, eta, gardentasun bat eskatzen. Bai. Hemen goaz, pixkanaka, kipula erregosten, hemen babarrunak ari zaizkigo ja, egozita daude, baina hori, dana zapore guztia gustatzen, gero ingo dut birrinduk, eta bain ingo duena da, gorritu ingo dut, momentu batean, holako sartai batean, labena sartu alduguna, hau da, heldulekua burdina ero izatea, eta hemen gorritu ingo dugu gure azpizuna momentu baten. Orduan, ingo duna, hau, gorritu, laberatu ingo dugu, labea ja piztuta daukat, 200 gradutan, eta behin gorritu ondoren, beste 10 minutu labera, eta gero ingo dituguna, bakarrik falta zaigu frigitzia gure olioak, ero babarrun gorriak. Beste dana, ustut, haukadala. Oso ondo. Bai. Martxan. Bai. Elikadura kalitatezkoa gabezenez berbaitzen, nahi dutzutein berra bai, Maria Nikolauren inguruan. Katalanan sukaldaria. Hori da. Beri buruz, hitz egin izan dugu hemen txorienen, oindala urte batzuk idatzi zituen Kozina o Barbarie, nik liburua badaukat, espaukatzu, utzikotzut, prestakotzut, ze oso ona da, eta elkarrizketa pila bat egin zotzen da, horaz izan, ezaguna eitzen, estatu mailan. Ze Katalunian bada oso ezaguna, berak handauka sukaldaritza programa bat, jatetxe bat, eta, esatari moduan ibiltzen da programa desberdinetan, eta egisa da bere diskutsuak pixua daukala. Eta kristun karakter. Bai. Nik entzun izan diot. Emakume bat, nortasunak, elkarrizketetan eta nortasunak. Behar du, hitz egiten duenen ogia igotzen. Gauzak argi esaten ditut, arpegi. Horrekin, broma gutxi. Azkenean, berak bere aktivismoa itzen dau, elkarrizketetan eta aldarrikatzen ditun gauzekin ez, galdetzen dutzienean, eta bere idatzitxetan, liburuak idazte ditu, eta artikuluak egunkari desberdinetan. Eta oindala gutxi, oindala hilabete batzuk, argitaratu dau Kemo, bere azken liburua, nik erosteko pendiente daukatela, eta bertan kontatzen dau, bere historia apur bat, bere bizitza sukaldari bezala. Eta bera hasi izan Opus Deien olako ospitxale baten lan eitzen, gero bainu etxe batera joan zen, lan eitxera sukaldari bezala, eta azkenek egon zen Bartzelonako Princesa Sofia hotelian. Beraz, esperientzia badauka, bere jatetxea zabaldu zauen arte, eta esaten dauena, berak izan gainera sukaldaritza nahiko tradizionala, merkatukoa, eta merkatukoa, azkenean, egun horretan dauena eta sasoikoa, ez? Berak esaten dau, gaur egun goi mailako jatetxeetan egon danean, berak errespetatu bizauela, hor zauen karta. Eta askotan izaten zariala, isokin tartarra, eta golako gauza, bitxiak, hemen inoiz ez dugula jan, eta azkenean ematen dauela, lotza ematen dozkula, kozinatzia, barrun batzuk, edo aragi gixatu bat, ze hori da asko gure, aintzinakuen errezeta, gure amamana, gure aitzitzanak, eta hori erlazionatzen dugula, pertsona txiruen janarixekin. Baina horretara bultatzen ari gara, Ja. Nahi dut jendia jatetxetara juten da, babarrun on batzu jatera, arrain sopa bat, nok egiten du arrain sopa bat etxean, inork ez, orduan, gaur egun jendia, eta kartetan, konturatzen bazara, hainbat kartetan horrelako errezeta doe, amonaren arrain sopa, ero betiko tripakiak, eta jendea horretara, ero txalma zailu batzuk. Lehenko gunean irakurri nagoen komidistan, ontxe Bartzelonan, geroz eta ohikoa duela, honek jatetxe kakotxen artean tradizionalak, jende gaztiak atze itxula, baina zuk ikuste duzula taberna, eta da, betiko dekorazio lan klasikoa,
eta auki, betiko kroketak, ez dakit, ogisa tomatiakin euren kasuan, horako kalamar gixatuak, eta bueno, aukitzen dituztela errezeta tradizionalak katalanak. Beraz, alde horretatik, aldaketa txikitxo bat ari da ikusten. Guke rebeindibikatu behar du hori, betiko gure errezetak egin behar ditugula, eta lotzatu da, eta jendeak, gaina die, gure disko gogorrean horri iltzatuta euskagon, hori, marmitako atolako gauzak, eta jendeak hori nahi ditu, bestela, ja, etxen, ez duela inok egiten olako gauzarek, orduan. Horrek dauka balixua. Jatetxeta jongo gara. Hori da. Eta gero... Labekoa, parkatu. Ikusi zu, gorritu dut. Labera, 200 gradutara, 10 minutu, eta gero, atarako dugu, aluminio paperekin bilduko du, horrek gauza pausatzea merezi dute, behar dute. Eta bien bitartean, hemen birrindu krema, esne gaina gaituko diot, eta beste irekin aldiat, eta gatz eta piperbeltz puntuan jarriko. Oso ondo. Beste gauza bat, aldarrikatzen dagoena Maria Nikolauk, niri gerasixa asko insoestanak, holan irakorri nagoenak. Izan zela, beti daukagola bildurra, umiak sukaldera eramateko, ez? Moztu ingo dien, edo erre ingo dien, eta berak esaten dago. Zer da txarraua? 6 urtekin, mosketa txiki bat itxia edo erretzia, eta hori segitxuan bat irita batekin edo puntu batzukin hostia, edo 18 urtekin ume horrek kosinatzen ez jakitia. Zer da beldurgarri xaua. Eta, reflexio oso ona da, ze horrek emototzu pentsatzeko, eta egisa da, ez azkenean, nik dauzkat, bakitzu dio, desente da lehengu zuen seme alabak, eta beti da, ez dela hori moztu ingo die, edo ez umiak sukaldian ez. Umiak sukaldian bai, egon bide, Bai, mesedez. Eta ibili merde, nik egiten duanean, hori xoukukinak umeekin eta labanak eta eramaten iziet. Hombre, ez dituten eramango laban horako zorrotzak, baina bai honek hortza dauzkatenak eta erakusten dien. Gauzak ez di horrela, moztu inbar direla eta poliki-polizkua nola jarri eta hori, ez da, beldurren izan. Hori eskuntza da. Bai, behar da, orduan. Gu Mariakin ados. Bai, erabat. Bitu, oin, eskai astu zait. Berdin da, toki berdina doa, ala, barrura. Gerra daukagun hemen barruan. Bale, purea egin da, oin, bakarri fazta zaizkit, frigitzea babarrunak. Hauek, egosita daude, lehortu pixkat ondo, babarrun gorriak, frigitzu ingo ditugu, eta gero holan geratuko da, kurruzkari. Orduan, testura ezberdinak izango ditu kipula konpotatuta, gure krema oso krematxua, eta babarrun hauek frigituta izango ditugu. Hemen dauzkagun ardoa eta patxarra esan dakoa. Horre die gero saltza altzatzeko, saltza bat ingo dugu. Orduan izango da, ataltzen dugunean azpizuna labetik, aluminio paperarekin bildu, utziko hor pausatzen, eta horra botako du lehengo patxarra, gero ardoa eta ero salda. Eta ero, ikusten bago fina ero ez daigula gehiagin lurrundu, hemen daukat harto almidoiakin lodituko pixka bat, eta izango du, saltza lagungarriak, plater nagusia, dena. Orduan, ni frigitzen da. Zuk babarrunekin jarraituko zu, horaz, babarrun festa gaur, bi testuratan, bat kremian, beste batzuk lan frigituta. Hori normalian? Atzo onjoak 3 testuratan izan genituen, gaur, babarrunak bitan. Testuratan, sabes? Ekaino honetan. Bai, testuratan. Oso ondo. Nik honek ezagutze ditut, babarrun holan beltzak frigituta, natxuetan, ez? Holako janari mexikarrian, tipikoa izaten da, gainera, egositxa erosi, eta gero, holan frigitu, refried beans, moruan ezagutzen da behintzat errefreta, refried beans, hau da, berriro, birritxan frigituta? Babarrun frigituak. Eta honek beti potokuekin itxen dabe, edo behintzat egositxakuekin. Alatade, nik hemendik aldarrikatzen dut, nik eixa da kontsumitze ditu dela desente honek, lekale potiak eta egositxa datozenak, ze pentsatzen gatu, badiela oso erosua die, bada ultraprozesatu bat osasuntxua dana, normalien osagaiak irakurri eta aukitze dituztela lekaliak, ura, kontserbatzaien batzuk hori bez, eta gatza. Eta hori asko erabiltza dutela, baina ikusten badozu, txitxirio lehor batzun presixua, eta gero txitxirio egosixena, desberdintxasuna haundixa da, ez? Azkenean, lehorrak erosten baditzuzu, testurian igartzen da gero, saporian bebai, eta poltzikuan bebai. Berez, egisa da, noixian behin ondo datorrela olako kontserbako aukitzia, baina... ez betiko. Bai, eske, lekalia bebai lehorrak erosin bidie. Horren kontsumoa, baina jetxi da, ikaragarri. Jendeak ez du kozinatzen? Jendeak ez du kozinatzen edo kozinatzen dagoenean,
kozinatze ditu, ba hori, behitu, nik gero potxak ekarri jotzut. Bai. Eta nik potxa azkarrak egingo ditut, edo potxa espresak. Hau da, potokuekin, olako, barazkixak erregozi, potokua bota, saldatxo bat, eta 5-10 minututan, baukatzu lekale, plater bat prest. Bai. Baina gisa da, uien, Ez ditut ondo lehortu. ez dituz ondo lehortu. Venga, Patri, jarritu, ja, benda. Ba, beste nau. Jarritu, ez apuntu kontatu. Ez, hori, aukera bat badala, Bai. baina ez da aukera bakarra. Hau da, denbora aukitxa, Mesedez. lekale lehorrak erose. Vale, guri utzi hauek frigitzen, eta gero, ja, behin, azpizuna egin daukagunean, atalako gara, atako du, eta jarraituko du hemen. Atala dugu azpizuna, eta orain, patxarrarekin altzatuko du hor azpian utzi digun dena, eta ero, ardo beltza, txorrota dagoen bat ere. Eizakin eta normalian oran ardo furtiak eta patxarrak izaten dira, ez? Lagungarri hona. Behar dire. Nik uste behar direla. Gaina hor, Bai. badaude, nire guatzeko teoria, bakizu, basurdea saltzan egiteko, lehenengo egiten dena, ni beti marinatzen jarri izan dut, ardotan da barazkiekin egun batetik bestera. Oin batzuk, tendentzi badago, uretan usten dute. Ardotan barik, uretan da, urrengo gunean txuri-txuri geratzen da. Eta egiten diona da, indarra jetxi behar, nietzako, eizak behar du izatea indar pixka. Eiza da. Igartzia eiza da, bestela, bajan etxerri azpizun bat. Hori da. Eta orduan, behar du. Hemen txe, moskortuko gara, lurruntzen da biralkoldan eta ona. Salda pixka bat, saldakin, ondo ingo salda. Hemen, ningo du, honi, hemen eurra, eta, esan dakoa, harto almidoi pixka batekin, beti da, trukon bat, loitzeko, bestela, lurruntzen usten baduzu hemen, lurruntzen polikin, ezekutu hori, labetik atara berri dau. Ja, ustu da. Ez, baina, ez da bain beste erreten. Ebatu, lan heldu, lehen, benetan, trapua eitxatzita geratu zaite. Atara duenean labetik, eitxatzita geratu zait trapua hor. Hau, epa... Hori bakitzu zabela... Badao, esan. Mutil bat. Bai. Endara, espaldi meme bat. Segatik erretzen dozu, pazerme el txulo. Ez dakizu? Ez, eta? Bixo bat oso famatu esan da. Segatxiko batzen dozu hagolan, pazerme la txula. Sin más, bromatan. Gero erakutziko zu bidixua. Bai, dauka, zentz. Enoken ekusitza inoz, eta zenbat egiten, hori, txikitan niko garatzen institutetara joan ginenean, 13-14 urtekin, danak hasi ziren erretzen. Lehen pentsatu, nik ez dute sekularra, baina lehen jendiak, nire kuadriakoak eta hasi ziren hori 15-16 urtekin, baina pentsatu gaur egun ez diela gaztiak hain goizazten, erreten. Igual ez hain beste jendek erreten dagoen, pentsatu dut ez, A ber, egia, nun izan da, Frantzian, zenbat ere igo dute hori. Zan da, tabakoa igo dute pila bat. Bai. Hau labera ez du sartu ere ingo, Horrela bera, bai. Kolore bat superpolitxa egisa da. Horrela utziko dut. Bandejatxo bat atatzen badizu, plater bat, platertxo baten. Plater bat, hola, hau. Hori, txuri hori, venga, bikain. Ingo duna da, hau. Ona, hori erabili behar da. Eta orain, esan dakoa, ingo duna. Jarriko du. Eta izango di lagungarri desberdinak. Erdixan, danak barrunen amango da. Barrun txuria. Oso, no? Eta gero, salta. Jungo da, kipula azpizun atal bakoitzaren azpian. Bai? Bat. Ze ona. Bi. Eta gero, nola ziren babarrunak inglesez frigitu da? Refried beans. Yeah. Osa, 3 zati jarriko itxuzu. Holan, bai. Hauek. Bat. Epa, hau, behitu, desmontatzen zen. Osa, irubiarra, basurdia, tifula, babaritxurixa, bababeltza... Hene. Oso euskalduna be bai, azkenean, babarrunak, basurdia, badala holan animalixa berezixa hemen. Iturri eta pixka terra iten da honekin, Ni normalien hemen joten beti, nien nahi zerretzen, baina gaur, onartu behar dut, erretzen nahi zela pixka, horrela... Itxuro dotoria. Bai, beste modu bat. Gu basurdia egin dugu, zuek azpizuna, txerriaren azpizunakin berdina duzu. Hemen dugu zuek, gure basurdia,
babasuri kremarekin eta gainerakoekin. Eli, Iturrieta. nik hemen babarrun frejitxo ez baitxuzu hartzen, nik uste hori da. Pekatua? Ez diot horren beste garrantzi eman. Ah. Krema eta kipula eta nik uste dut bai ez. Zapurtxo bat danetatik hartzen. Hola xe, babarruna be. Eskuakin. A ver. Zer musko kombinazioa. No sona? Ardak ezer bai badakia. Ostra. Badaki bai. Primerakua. Ba. Ikuntxe, tradizional aldera, Bikain. erabangotzut, potxa gixatu errez batekin. Venga. Bikain. Ba hori, potxa batzuk nafarera da. Hau da, baraskisekin, beti moduan oran pipera utzapurtxo batekin, eta nire etxean, horan eitzen die, simple. Baina gaur askarrean gaina. Gaur azkarrean, Nola? titau. Lehengo erregoziko ditut tipula eta piperrak. Gorritxuta dauzenean, tomatia bai gehitxukot eta pipera utza. Buelta batzuk emonguntzau, gero potxak eta oiasko salda gehitxukot zaue bai, pastillakua, eta 20 minutu egosiko zu motelian. Eta bukatzeko baratxuri fresko apurtxo batekin apainduko. Eta listo? Oso, no? Venga. Hala ba. Ekin. Kalkula baldo zuria, zema denbora tardatzen duten, ze ez da aitzakia inoiz denbora, holan lekale on batzuk jateko. Ai, a ber, nik... Koiarako plater bat itxeko. Lehen Patrik alegia. esaten zen, honek gu autokaranekin goaina zenean, txitxirioa, babarrunak eta dilistak egin izan ditut, zenik egin esan oin lapiko askarrat bat badaukat autokaranean, baina bestela, horrelakoak hartu nik beti normalean barazkiak eskura dauzkadanak. Kipula, azenario ero zerbait, haie txiki-txikien, gero tomate saltza pixka botatzen diot, oraindik askarra egiteko. Bai? Tomate saltza pixka erregozi, gero barazkia bota, busti, eta kanbora, eta babarrunak, ero txitxirioak, ero dilistak egin da, eta etxerako ere, noizean behiniteko, Patrik esaten zuena lehen, noizean behiniteko, ondo datoz, gaina prezioz oso ondo daude, ondo egosita etortzen dira, hor ere, kalidadiak eta kalidadia daude, noski, baina, bueno, nahi dut esan, txitxirio on batzuk potiak, normalien zeti ditula, 500 gramokuak ero, 2 euro baino gehiago ez ditxo, bali, orduan. Honek, igual potxak egitza da garazitxa badiela, Bai. baina, bueno, potxak, gure dut esan, ordezkatu lehike. Potxen ordez, hori, babarruntxuri batzuk, normalak, txitxirio batzuk, eta listo. Eta barazkixekin bai, zigorak esan dagoena, etxera ukitzen duzuena, porrua berakatzanik. Kasu honetan, tipula jarrikotzat eta piperrak, baina eskuran auskalako. Barazkiak aipatu dituzun hontan, guk hemen Eusko Label lan inguruan askotan hitz egiten dugu, eta beti normalean, beti ohikoak, ez? Hor daude, egaluzia, berdela hitz egiten genuen lengunean, tipikoa zein da gehiago, Gaztak. Ogisa. Bueno, hitz egingo du pixkatolan ezain ohikoa direnetaz, ez? Hor, euskau barazkiak badaude labelean, hor normalean zerbak eta letxuga eta izaten dira, horrek uste ditu, baina ja letxuga ere badago paketetan garbituta, lehen pasantzen zuten letxuga hemengo labelduna, baina oin ja paketian garbitutakoa eta zatitutakoa ere badaukagu, tomatea ere badago labelian, gero oliba olio extra virgina ere badaukagu, hori normalean, hori hemen Arabaldean da ekoiztua izaten dana, gero badaukagu Arabako patata, noski? Nola ez? Berez, Perukoa dala patata daki, baina guk gure ganatu indugu, eta ja Arabako patata ero Euskal Labelean daukagu. Euskal Labelen produktu bat hemen oso ondo joango sana, Ibarrako langostino batzuk. Baita, piperrak ere badaude labelian, honekin, lagungarri moduan, zoragarri. Gero Arabako aleak, zereala, hau da, euskal ogia egiteko erabiltzen diren aleak, behar dira izatea zigiluarekin, orduan horre Arabatik ekartzen dituzte, eta baita euskal lekaleak ero gehien bat horre Arabatik, hor da euskagu, babarrunak eta Gernikakoa eta Tolosakoa dauzkagu, gero dauzkagu Arabako babarrun nabarra, Arabako babarrun arrozina, eta horre... labela eta noski, beti erabiltzen duen zerbait. Egunero erabiltzen duen. Gatza. Labelian ere Euskal Herrian gatz oso ona ekoizten da. Hemen itxasokua, ez? Guk hemen itxasoak gure gainean izan genion duela 200 milioi urte. Eta, hemen
azaldu ziduten, gu izan ginenien horre ainanan eta nundik datorren, eta gatzagan bebai, eta, bueno, hor bakiu azpian omen dagoelako arroka erraldoi bat, edo arkaitz handi bat, gatzez einakoa, eta hor inguruan berarekin marruskadura daukan erreka, ateratzen da goikaldera, gatzez tope, hor tensio altu daukazu nahi, ematen badizue txorrota, zorrota bat horri, eraten baduzue ur hori akabo. Ze itxasoko ura gazia da. Bai ala? Bai, baina Patri, zema gauza ikaste itxugu zurekin. Ze ikusirik honekin. Ze itxasoko ura dauzka 35 gramo. Litro. Gatzanak. Bai, 35 gramo litroko. Zeran dau, itxaso illa edo ditzen dena? Bai, hor askoz gehiago, bai, hori da, antzekoa. Honek, hemengoak bestea dauzkate 200 gramo. Benetan? Litroko. Orduan, eta itxasoiak gu egon ginen da, zen egin zuzaten, ni hor argazkia tipikoa da, jentea etzan da, liburu bat irakurtzen, ni aurrena sartu nintzen da zaurian euskan hanketan, eta, bueno, horre pikatzen dute, bueno, zua, eta gero da, likatzua moduan, holan, lodia moduko lako gauza bat, ez zuen gonbidatzen bat, han uretara sartzera, esan zerbait oso tentagarria, eta betiko, zure irudia daukaguna da, jendea irakurtzen, han etzan da uretan. Espa bat izango basan moduan. Eta hori da horre, baina kontu zibili behar da, esaten dute, begietan pixka bat sartu ezkero, erreiten dizuela begia. Bai, kontu zibili bida. Eta hor, tamales, gero eta lehorragoa dago, itxasoia. Eta gero, itxasoian sartu, eta segitxuan dutxa hartu bihozula, ez? Bai, segitxuan, bai. Gero urtetik urtera gero eta gehiago dago, ze hor, Jordan ibaia eramaten dule itxasoiera, eta hor, Israelek erabiltzen du, Jordan ibaiko urak erabiltzen ditu, bere dena urestatzeko beraien lurralde guztia, orduan, urtetik urtera, gero eta ur gutxiago iristen da, ia ez zerrez, eta, lurruntzen jarraitzen du, itxasoiak, lurruntzen, zazkenean gatzasko duka, lurruntzen da bidalako, eta irterarik ez daukalako, angeli dago, eta, ostra, potentea turkia, Bueno, potxetara bueltatu zemen erregozi ditxugu ikusten duzue, zelako askar, nabienik alduten eta erritmo geixenakin hemen barazkixak mosten, eta indau, tipula, erregozi, piperra, erregozi bebai, eta ontxe, tomatia gehitxu dutzau. Tomatia bukatzen dugunean, nik normalian piperautza gozoa botatzen dutzat, bakizue pikante saliana zela, baina gixatu eta datakota, gustatzen agei hau. Pikantia... Bai, pikantia... Zitxezu imaginatzen pikantia. Nik ez. Legunean bronka botaziaten. Zeba? Egin nuen marmitakoa berroeta marlagunen zago, txipiroiena eta pikanterik enion bota. Ez zinun bota. Ez nion bota pikante. Enion bota, enneukalako, astu intzitaidan ematea, da enneukalako. Eta beti, elkarte gastronomikoetan beti goten da, potoen batero, beti goten da danetik. Kasualidadea, pentsatzen, egongo da, berdan, ez zegoen. Lagunei esan, da, egon ziren antolakuntzan lasterketa batean Abadiño nintzala. Eta, bronka jaso behar esan, esan parkatu, senditzen dut. Gauzak batzutan nolakoa gertatzen dira, eta... Bueno, hemen txe, behitxu, piperautza, behitxukau. Eta gero, guk Ibarrako piparradik gaur ez ditugu ekarri, baina nauskan hemen txien olako berakatz fresko batzuk, eta honen atal berdiako lan mostuko itxugu txiki ja, eta gero gure gixatuekin zerbitzauko. Honegia, usaina hartzen dau, berez, utzi da zue, potxak aitzen, gero, ura purtxo bat, salda, esan dutzu gaur, askar-askarra sala, beraz, pastillakoa, eta 20 minutu egongo da irakiten olan pil-pil, motel-motel, eta segitxuen etorriko gara, dana jatera. Pikain. Plo. Eta? Ondo egosita duden, ikusi dituzu, barrona bigurra. Egositza esatu zen, da batek esango da, 20 minutu geixau. Azkenean, zaporiak eta elkartzeko ondo etorten da. Eta niri gustatzen gatze, biguntxu hau geratzen die, eta... Batean bat aportu iten da, loditu iten digu saltza, eta... Hori behar da. Eta hori, hantxe, erakatzapurtxo batekin,
Batu bate bai gustatanako lan olixua gordinean, baina funtsian hemen dauz gure potxak napar erara. Potxak barazkiekin. Alegia. Alegia, Eta, bai. piperrotzan ikutua nik uste nafarrenan sartu da. Bai. Esput. Bai, hau ere. Zegoxuak. Benetan esan duguna. Ez da baitzakirik, lekale, platero bat jateko, eta 5-10 minutu nahiteko. Bai. Bixar, ostegun mirala? Bai, hori da. Hemen izango gara, biharzetakin eta Hori da. kontu pila batekin. Betiko lez. Agur. Agur.